Zan bezala oso garrantzitsua iruditzen zaigu folk jaialdia den kulturartekotasuna agertzeko eta ospatzeko gune naturala aprobetxatzea gaurko honetan, zurrumurruen kontrako estrategia honetan. Horrela, kulturartekotasunean, getxo eraikitzeko urratsak ematen segitu nahi dugu, orain arte egin dugu moduan, udal jarduna berdintasunaren eta bereizketarik ezaren printzipioen arabera garatzeko konpromisoarekin. Horretarako, dakizuenez, udal honek bere legealdi planean jasota dauka kulturen arteko hiriaren estrategia finkatzea, hori dibertsitatean, tokiko eta txerriko pertsonen arteko elkarrea eragitea eta harremana sustatzean, parte hartze politiko eta soziala bultzatzean eta diskriminazio prebenitzean oinarrituta. Jaialdi honek urteetan kultura ezberdinak nahaztu eta erakutsi egiten ditu. Musika, gastronomia, artezautza eta hainbat ekimen. Baina gure ustez garrantzitsuena da eta dira giza harremanak eta hori da jaialdi honetan batez ere sustatu nahi duguna.